Eta gero, Elizako sepultura, zuek ezagutu dozu ez hemen Elizan bakotzak sepulturak, famili bakotzak beran sepulturak? Sepultura horrean, kandela ziduten, da diru bolat izan handen zan. Etortzen da, eta etortzen zan, paternostarrako peseta bat ez da izan. Bueno, bakotzak otatzen da. Eta hori familia bakotzako egiteban berea, ez da? Bueno, da, nentzako esan, gozta egin lekoik baina, igual baten bi egoten ziren. Bai. Konteleko guza bat arretelue, etxe batzeko bizitzen ziren. Etxe bakotzetik sepultura bat, ez da? Etxien ari egieten zan. Bai. Familizien, baina familiziak... Bai, sepultura hori etxeagaz lotuta egoten zan, ez da? Bai. Eta sepultura hori nozi minten zan? Domekaro? Domekaro eta jaierdizik izatez jaken. Bai. Gendute daz, baina jaierdizetan da domeketan, beti. Bai. Eta zer egiten zan, kandelak biztuten ziren? Kandelak biztuten ziren, da gero otortu zan abadien, eta arrasa goite ban. Zemate diru botate zen duen, harako peseti eguenin, pesetako paternosterra. Bai. Eta hori zeiziten zan, mesa aurretik edo mesa ostean? Mesa ostean. Mesa ostean. Eta nor egoten zan sepultura horretan? Familizen juen. Famili edo andraskoak bakarrik? Ba, gizonak lutuen bero, zerien bankuetan egoten zin, gizonezko baku, eta horrek zilak eguzan. Bai, zilak. Zilletan egoten zin... Belauliko egoteko olkitzuak, ez da? Bai.